Kaixo, gu bederatzi bateko agelako aurpegi ikastolako ikasleak gara, eta guk ikusten duzuen bezala, ahoa irekitzea mengaina ateratzen duen kamaloia aurkeztuko dugu. Gu garratio batengatik eraiki genuen kamaloia hau, eta da, hiruhilabete honen bukaeran, gure anaia gazteago baten urtebetetzea dira, eta opari bandai genionen. Baina ez genuen diru asko gastatu nahi, eta orduan guk eraikitzea pentsatu genuen. Proiektu hau eraikitzeko 3 baldintza bete behar genitu. Lehenengoa zen zapata kaja baten tamaina eduki bertzula gutxi gora bera, eta badaka. Gero, puntu bakar batean eraginda, atal bat mino gehiago muntxu bertzien, eta ikusten zuten bezala egiten da, mingaina atzeaka junta boa itxiteta. Eta hirugarrena zen, edozein material erabili genezake, hiru mota mino gehiago, eta hemen ikusten zuten bezala mota gazten duten. Materiala, egurra, kamaloiaren gorputza egiteko, baita pinoia, ahoa eta mingaina egiteko ere. Metala, 17 torroju eta irristailuan. Irristailua kajoiak ereki eta itxi mugimenduan laguntzen duen pieza da. Goma, ahoa ereki eta ixteko eta baita mingaina ateratzeko ere. Pintura, kamaloia margotzeko. Plastikoa, pintxetan, ahoari topea jartzeko. Guk kremaileran sistema erabili dugu engranaje erdiakin. Mugimendu hau zirkularretik linealera da, eta biradera biramanez lortu dezakegu. Honen funtzionamendua da, honei buelta ematen baiogu, irristailu atzeaka juten da, eta momentu batean pinoian hortzak bukatu egiten dira, eta horrek eragiten du mingaina bat batean atetzea. Pues hau izan da dena.